Agurtzane Intxaurraga hementxe gure ondoan Agurtzane, eskerrik asko etortzeagatik. Esan dugu, 35 urte IK teatroak, zer da burutik pasatzen zaizun lehen da biziko gauza? 35 urte esaten dugunean. Pues atzo izan zela ematen du, ez? Hori sentitzen dut edo oso askartasa da, oso askar. Intentxo izan da bidea, eta baina hemen dago IK, eta pozik nago, ez? Bai. Urtea izan zen 1989, lehenbiziko obra eta ohea egin gabe, eta pasatu dira 35 urte. Nork esan behar zizun zuri obra hark, gaurko urte hurren honekin unentzat abia puntu bat jarriko zuenik? Bueno, pues begira, ikuskizun hori izan zen gure lehenengoa, maiatzaren 11, uste dut izan zela Aretxabaletan, estrenatu gendu, eta 4 bikote ginen, eta bikote horiek ginduazen, bueno, 3 bikote eta gero emakumezko bat, bakoitza bere ohearekin, eta etxe bizitza faltaz. Hortaz hitz egiten zuen ikuskizunak, eta 35 urtetara, begira. Guztia ez da aldatu? Ez da aldatu. Orduan, nik uste dut, orduan ja bageneukala hori kontatu nahia, ez, kaleko arazoak, hortaz hitz egin, gure egunerokotasunaz, eta, bueno, orain pentsatuz, orduan zer egin gendun edo nola ziginan, mentxe jarraitzen dugu, uste dut aldarrikapen nahiko berdintxuak aldarrikatzen. Eta ohea egin gabe, izena zuen lehen da biziko antzezlanak, geroztik dozenaka etorri dira, eta horiek bilduz eta oroitzapenekin elkartuz dokumental bat osatu duzue, zatitxe bat ikusiko dugu. Zer da arte eszenikoa, edo eszenan egotea, edo eszena guretzat. Festa. Jolasa. Grina. Bizitza askea. Pentsamentu askea, espazio askea. Nik uste arte eszenikoek laguntzen dizutela, ez? Pixkat zuretik atera eta beste realitate batzuk errexago ulertzen. Oso mordu gordinean beste leku batean jartzen nautela, beste persona baten azalean. 35 urte eszenara begira izenburu hori jarri diozue dokumentalari, horri ikusi zaitugu Holtzan eserita Amankai Gaztañaga eta Oiana Bezgarekin batera, baina gero dokumental honetan pertsona askori eman nahi izan diozu ahotsa Agurtzane. Bai, izan da modu eder bat eta berria ere bai ospatzeko 35 urteak, eta orduan gogoan eukan hitz egiteko generazio berriekin, eta erronka hori ze izan zen, Amankai Kamikaz kolektibokoa da, 10 urte daramatza kolektiboakin, eta Oiana Bezga Marizaunka dantza konpainiakoa, 4 urte daramatza konpainiakin, eta orduan beraiek entzutea, ez? Hori lujo bat izan da, baina hortaz aparte, 35 urte horiek aprobetxatuz, atzera begira jarri naiz, zer izan da nere, ez? Arte eszenikoen Euskal Herrian hemen ibilbide hori, eta horretarako saiatu ginen, eragile poliedriko talde bat gure ganatzea, ikuspuntu ezberdinetatik beraien iritziak emateko, ez? Izandakoaz, orainaz eta etorkizunaz. Orduan, Euskal Antzerkigintzaren azterketa bat ere egiten du dokumentalak? Bueno, egiten du, uste dut, ate leiho asko irekitzen dituela, ez du behar bada sakontzen gai zehatz batean, ze gai ezberdinak ukitzen ditu, baina hausnarketarako bai ematen du aukera handia. Nik uste dut alde horretatik, bai egiten duela panoramika bat. Ekainaren 14an aurkeztu zenuten, Donostiako Antzoki Zaharrean, leku berezia, hiri berezia, nola joan zen aurkezpen eguna? Oso ondo, ni oso urduri nengoen, ze azkenean ausartu naiz sektoreari buruz hitz egiten, ez? Kolektiboari buruz, nigandik eta noski talde oso aditu batekin. Baina, eman diot askatasunari nire buruari sektorea hitz egiteko, eta orduan nire beldurrik handiena zan ere sektoreak nola hartuko zuen, eta gerturatu zirenentzako, nik uste dut, han ikusi zutela, beraien ahotsa, eta unkituak atera ziren, eta noski, ni neu are gehiago.
Hainbatetan aipatu dugun moduan dagoeneko 35 urte igaro dira dagoeneko Ika Teatroaren jaiotza hartatik. Eta zer moduzko bizitza ikusten diozu une honetan, osasuntsu dago? Ika sormen aldetik oso osasuntsu dago. Gero zoritxarrez estruktura bezala, gainontzeko estrukturak bezala, prekarietatean, komila artean esango dut, zoritxarrez arte eszenikoek kultura orokorrean bezala, baina arte eszenikoek ere badira ere kulturaren periferia bat, alde horretatik iruditzen zait bide luzea dagoela egiteko eta horretan kultur politikak asko aldatu beharko dutela, ez? Benetan modu batera sektorea ez bakarrik eusteko gure sormenaren eta gure gogoaren eta gure grinarekin bakarrik, baizik eta duintasun lan aldetik duintasun bat lortzeko bidean, ez? Herri honek asko maite du bere kultura, baina gero antzokietara ez da inbeste jente joaten, eta, iruditzen zait hor, kirolari eman zaion moduan, eskaintzen zaion denbora guzti hori edo ez zituara, ze garrantzitsua dana kirola gure bizitzan, fisiko, gure gorputz fisikorako, nik aldarrikapena bestea egiten dute, ze garrantzitsua dan gure ongizate emozionalerako, eta horretan uste du politikarien sentsibilitate falta badaukagu. Agurtzane, gaur hemen publikoa daukagu ikusten duzun bezala. Zer esango zenioke jendeari, hemen daukagun jendeari eta etxetik ikusten ari den horri, zergatik joan behar dugu antzerkia ikustera kulturaz gozatzera? Begira, gainera momentu honetan oso momentu gogorrean gaudez, teknologia dala eta paradigma aldaketa ikaragarria dago, ematen du dena virtualak izan behar duela. Gure aldetik nik zerbait eskatzen badiote arte eszenikoari edo gozatu, hainbeste gozatzen badu da eman didan emozio guztiagatik, ez? Elkar bezarkatu, elkarri begiratu, zuek hemen zaudeten moduan, eta ez makina baten bidez, ez? Hori guztia nik uste dut emateko gaitasuna daukala, badaukala ere gaitasuna kolektiboa lantzeko, topaketa bata, publikoan artean, gure artean, artistokin, laguntzen du ere hausnarketarako, zen hainbat gauza ez, baina batez ere niretzako emozioa. Gaur egun antzezlan berriak sortzen, egiten jarraitzen duzue, eta aipatze aldera, ez da atearen bestaldean, zorretan, bidaia, tombola, tarara, eta hainbat aipatu ditzakegunak, alaxe da. Askotarikoak, ez da, estilo desberdinetakoak, ate berriak, bide berriak jorratzen dituzue. Bai iruditzen zait, 35 urte hauetan hola sentitzen banaiz osasuntsu sormen aldetik eta izan dalako ere, niretzako sormena arriskua dalako, eta beti desberdina, ez? Orduan bai saiatu izan naiz eta horregatik ere saiatu naiz gazteekin eta gazteak entzuten eta zeintzuk diran modu berriak, lenguai berriak, probatzen, ez? Eta behar bada horti dator ere, horren besteko abanikoa ikuskizunena, beti saiatzen egin dudan hori, hortik ikasitako guztia erabiltzen, baina zerbait berria probatzen, ez? Horrek ere uste dut ematen didala hori jarraitzeko gogoa. Bestela, aspertu egingo nintzen. Tarara aipatu dugu eta egia da Ika Teatroaren 35 urte hauek gauza on asko eman dituztela, baina zoritxarrak ere etortzen dira. Tarara antzezlana bera zentsuratua izan zen duela hilabete batzuk, ez da? Morazarzal herrian. Nola bizi izan zenuten zuek hori? Momentu hartan, enteratu ginean, hasieran ez genuen ulertzen, ez genuen ulertu, zergatik ez suspenditua izan da, eta ez genuen ulertu. 2 egun pasa genitun pixka bat ola, eta hor garbi ikusi gendun salatu egin behartzala, sormenak askeak izan behar du, eta uste dut obra horretan gauza asko bildu zirela, batetik edukia bera, jente askorentzako behar bada genero askatasuna hitz egitea, sexu abusua, tratu txarrak, gai asko ukitzen ditu obra horrek, batzuentzako behar bada genero askatasun aldetik ez dan oso komodoa,
Beste batetik ere, nik uste dut, justo gure taldean garbi dago, baitzi harrituino dago, nire laguna eta lankidea urte askotan, ikan obra askotan, eta hor ere bazegon, eta justo aldez aurretik hortxe zegon ere bere kontrako basentzura, eta nik uste dut dena kontatu zala, eta hori salatu egin behar dela, argi eta garbi. Orduan, Bueno, gu gaur hitzari bide eman nahi diogu eta galderak egiteko askatasuna eman nahi diogu publikoari. Bakarremate galderaren bat egin nahi dio, Agurtzane Intxaurraga, 35 urte, ara begira zu. Zure izena? Estitxu. Estitxu, bara izunean? Atxaldeon, Agurtzane. Atxaldeon. Bueno, nik galdetu nahi nizuna, etorkizunean ze proiektu berri dituzun? Bueno, etorkizuna oraintxe sormen berri batean sartuta nago. 35 urte hauek uste dut ospatzeko izaten ari dela gainera oso berezia. Estrenatu berri daukagu atearen bestaldean, eta oraintxe zorretan ikuskizuna sortzen ari naiz, Miren Gaztañaga, Javi Barandiaran eta Iñaki Irastorzaki. Eta estrenaldia egingo dugu urriaren 25-26an, hemen Donostian Egiako Kulturetxean. Orduan, testu hori, kasualidade izan da ere, baina nerea da, eta, beldurrez beti, norberaren testua denean, ordena jartzen duzu, zure pudoreak dituzu, beldurra, ondo egin duzun, eta, zorionez, 5. astean sartuta gauden saiotan, eta ikusten ari naizena edo sentitzen ari naizena sortzen ari dena hor, benetan asko atsegin dut. Orduan bai pentsatzen dut borobila izango dala, zentzu horretan edo izaten ari dala, niretzat behintzat urte hau, berezia. Zoragarri.